Agur Benur, gero arte Bonaparte. Esaten zuenetakoa baldin bazara, orain mugikorrari begiratu eta agur patata eta kaixo pepino esan beharko zenuke. Estrenatu mugikorra prezio ezin hobean Euskaltelen bezero izate hutsagatik. Honor 5G hau adibidez hilean euro bakar bat ordainduta 2 urtez. Eta gero estrenatu berriz pepino bat. Labeklan prebentziorako funtzak banatzeko trikimailuak egitea leporatu die UGT, Comisiones Obreras eta CENI. Diru laguntzak kobratzea bermatzeko enpleguen prestaketan parte hartzea eta oraindik Nafarroako boletin ofizialean argitaratu gabeko funtzak banatzeko oinarriak sindikatuek aldez aurretik ezagutzea salatu du. Gauzak horrela, Labek azaldu du ez duela parte hartuko funtzen banaketan, ez duelako interes korporatiboen arabera banatzea onartzen. Gainera Nafarroako gobernuak lan osasunerako proiektuei laguntza emateko lerro bat du eta beste banaketa horrekin ezinbestean laguntzak bikoiztu egin daitezke. Ez dute auzietara joatea baztertzen eta diru banaketak gertutik jarraituko dituzte. Besteak beste, Navarrako gobernuari eskatu diote bide hori ez onartzeko eta alderantziz funtz horien kudeaketa publikoaren alde egin dezala. Etxe bizitzaren legearen aurrean Unai Urruzuno EH Bilduko kideak dio etxe bizitza legeak udal eta foru erakundei alokairua prezioak topatzeko eta etxe bizitza publikoaren promozioa zonalde tentsiodunetan bidez lortzeko tresna juridikoak ematen dizkiela eta aurrera pausu hau bertan bera usteak eskagarritzat jo du. Etxe bizitza legeak bertako udal eta gainerako instituzioei alokairu prezioak erregulatu, arautu edo eta etxe bizitza publikoaren promozioa zonalde tentsionatuen bidez lortzea edo lortzeko tresna juridikoak eskaintzen dizkie. Lege honek ezarritako neurri hauek lagundu egingo dute jendeak etxe bizitza duin bat baldintza duinetan eskuratu ahal izaten. Eta esan bezala, iragarpen honek bilatu egiten du abantaila eta erraztasun guzti hauek bertan bera ustea. Eta hori berriro diogu guretzat erabat kezkagarria da. Kezkagarria. Gaurkoan Pilar Garrido Elkarrekin Euskadiko koordinatzaile orokorrak agerraldia egin du uztailaren 23ko hauteskundeak baloratzeko eta ezkerreko alderdiek erakutsi duten indarrarekin pozik agertu da. Aquí creo, lo podemos decir con humildad, pero creo que fuimos un ejemplo en Euskadi. Creo que el Carrequín fue un ejemplo para el espacio a nivel estatal del buen hacer, de cómo somos capaces, ¿no?, de hablar, de dialogar, de cohesionar y de cuidar nuestro espacio político vasco en Euskadi, que es el Carrequín en su momento para afrontar las elecciones forales y municipales. Y creo que fue uno de los alicientes, ¿no?, que nos hizo en un momento muy difícil poder resistir. Gaur iragarri dute Gasteizen ospatzen den nazioarteko antzerki jaialdia 58. edizioa izango da urtengoa eta jaialdiak Argentina, Uruguai, Italia, Frantzia, Suiza eta Estatu Batuetako lanak batzen ditu. 31 emanaldiz gozatzeko aukera izango da urriaren 5-tik azaroaren 25 bitartean. Hogeita hamaika ikuskizun izango ditugu aurtengo edizioan, 11 nazioartekoak, 10 bertakoak, estrenaldi asko izango ditugu eta, esan dugun bezala, pentsatzen dugu kulturaren hitzordu garrantzitsuena dela eta espero dugu Euskaldun eta gasteiztar guztiak hurbiltzea eta prestaturiko programazioaz izugarri gozatzea baita ere.
Kaixo eguerdion, labek lan prebentziorako funtzak banatzeko trikimailuak egitea leporatu die UGT, Comisiones Obreras eta CENI, diru laguntzak kobratzea bermatzeko enpleguen prestaketan parte hartzea eta oraindik Nafarroako boletin ofizialean argitaratu gabeko funtzak banatzeko oinarriak sindikatuek aldez aurretik ezagutzea salatu du. LAB sindikatuak salatu du UGT eta Comisiones Obreras sindikatuek eta zen patronalak prebentziora bideratutako ia 800.000 euro banatzeko egin duen azpilokoa. Lan arriskuen prebentziorako bilera batean azaleratu da ustelkeria. UGT eta Comisiones Obrerasek diru laguntza kobratzea eta banatzea bermatzen dieten pleguen prestaketan parte hartu duela. Bilera egin zenean, Nafarroako boletin ofizialean, funtsak banatzeko oinarriak karrikaratu gabe zeudelarik oraindik, sindikatuek oharrak eraman zituzten bertara Nafarroako gobernuari dirua nola banatu behar zuten errateko. Aritzeko modu desegoki eta lotsagabea lege aldaketa bati esker babestea kritikatu du LAB sindikatuak. Kontuen auzitegiak berak ondorioztatu du finantzaketa sistema horren funtsak alde zaintzinetik sindikatu batzuen artean banatzen direla. Erakunde horiek epaile izan direla eta emandako laguntzen banaketetan parte hartu dutela gainera. Gainera, Nafarroako prebentziorako bideratzen dituzten laguntzak nahikoa direla aitortu du LABek, eta sindikatu horiek eskuratu duten partida ez dela beharrezkoa. 2008tik jasotako emaitzarik onena jaso dira langabezia tasari dagokionez, 22.000 langabe gutxiago zenbatu dira Hego Euskal Herrian. Lurraldeka Gipuzkoa da langabezia tasarik txikiena, ondoren Araba, Bizkaian langabezia nabarmen egin du bera, eta Nafarroak ere bilakaera positiboa du. Bestalde, sortutako 10 lanpostutik 9 zerbitzu sektorekoak dira. Bizkaiko merkataritzako langileek 18%ko soldata igoera izango dute, CECOBI patronalak eta LAB Comisiones Obreras eta UGT sindikatuek sinatu dute aurreakordioa. Lurraldeko 5.000 langileri eragingo die itun berriak eta akordio honek 18%ko soldata igoera aurre ikusteaz gain, indarraldi amaitzean KPIa berrikusiko dute.
Eta Eusko Jaurlaritzak ez du Espainiako etxebizitza legea indarrean nahi. Lege horren aurkako helegitea aurkeztu du Espainiako Auzitegi Konstituzionalean, argudiatuz Araba, Bizkaia eta Gipuzkoaren eskumenak urratzen dituela. Milaka eta milaka dira herritarrak, milaka eta milaka dira gazteak, etxe bizitza bat eskuratzeko. Oponíamos que no estábamos para nada de acuerdo y de verdad entendemos que no tiene una justificación sólida. Politikan, Nafarrako parlamentua eta udala Sanferminak baino lehen eratu ziren eta uda bukaerarako Nafarrako gobernuak eratuta izan behar du. Beraz, alderdiak hasi dira adierazpenak eta negoziaketak egiten. Sanferminak eta Espainiako hauteskundeen zurrunbiloa pixko bat pasata, Nafarroko gobernua eratzeko bilerak eta negoziaketak hasi dituzte berriz ere Nafarroako alderdi politikoek. UPNek sozialistei egin die deia, Bilduk ez dezan deus errateko. La estabilidad y la gobernabilidad de Navarra, del gobierno de Navarra, pero también de los ayuntamientos de esta tierra, en el contexto en el que Bildu, no tenga nada que decir. Foru gobernuko jarduneko bozeramaileak errandu, PSN-ren, Geroa Bairen eta Kontigo Zurekin alderdiaren arteko negoziaketak garai egokietan ari direla duela 4 urtekoaren antzeko etorkizun batean. Cabe ninguna duda que habrá una pronta resolución de acuerdo y de estabilidad política como se ha demostrado en esta legislatura. Foru gobernoko bozeramaileak ziurtatu duenez, bi gobernuen arteko elkarlaneko ibilbidea oso positiboa izan da. Eta beraz, horrek foru komunitatearendako eta bere herritarrendako maila on guztietako akordioak ekarri omen ditu. HTA edo Nafarroko ubidea bertzeak bertze. Bilduk bere aldez ere errandu edo zer eginen duela eskuinak ez gobernatzeko. Gogora dezagun PSOEk Bilduren abstentzioa behar duela Nafarroko gobernua osatzeko. Gaurkoan Pilar Garrido Elkarrekin Euskadiko koordinatzaile orokorrak agerraldia egin du uztailaren 23ko hauteskundeak baloratzeko eta ezkerreko alderdiek erakutsi zuten indarrarekin pozik agertu da. Creo que hemos estado todos y todas conjuntamente a la altura de las circunstancias de este momento, que era un momento histórico. Elkarrekin siempre tuvo claro lo importante que era confluir y apostar por la unidad. Y nos alegramos mucho que a nivel estatal finalmente se diera esa confluencia de más de 15 partidos políticos, la confluencia de izquierdas más amplia que se ha dado en toda la democracia y que haya permitido, ¿no?, esa confluencia y ese espacio político que es sumar, dar la batalla para que, como he dicho, la extrema derecha no llegue al Estado y abrir la posibilidad de conformar ese gobierno de coalición. 10. itsas martxa egingo da bihar plantzian, lurretik, uretatik eta airetik martxa egingo da euskal presoen etxeratzea aldarrikatzeko. Gainera, 10. urte aurrena izan da, egitarau oso berezia antolatu da. Dago gure askatasuna, barreiaturik Espainia, euskal presoak ala ituzte. 10. itsasmartza egingo da uztailaren 29an plentzian. Lurretik, uretatik eta airetik martxa egingo da euskal presoen etxeratzea aldarrikatzeko. Ez genuen espero 10. itsasmartza batera heltzea, baina gogoekin, indarrekin, egia da gauzak aldatu indirela bebai. Itsasmartza
urteak pasala gero eta indar gehiago hartu izan du, jendeantzako plan polita bihurtu da. Etzerat, presoen zenideen elkarteak urteak daramatza, euren zenideen oinarrizko eskubideak errespetatuak izan daitezen manifestazioak egiten Euskal Herriko hondartza askotan. Eta duela 10 urte, Plentziako bizilagun batzuk, elkartu ziren zenideak itsasadarretik zalupa eta piraguekin laguntzeko. Eta itsas martza deitzen den ekimena horrela sortu zen. Bere momentuan, etxeratek beti ondartzen egunean konzentrazio egiten zuen ondartzan, eta Plentzian pentsatu genuen uretatik zenidei lagundu alizatea, animoak emoteko, eta txozer ezberdina egin alizateko, ez? Hori izan zen orain dela 10 urte, gero eta gehiagora doa konbokatoria, eta gaur arte heldu gara. Euskal presoak Euskal Herriatu arren oraindik salbuespen politikarekin bukatu behar dela eskatzeko beste urte batez itsas martza egingo da. Izan ere, gertuago egon arren Euskal preso iheslari eta deportatuen etzeratzea aldarrikatuko da. Azkenengo urteetan, egoera nahiko aldatu da, presoak azkenean urte askotan Euskal preso Euskal Herrira lelopean ibili gara lanean, egia dago egun presoak Euskal Herrian daudela, baina presoak kartzelan daude, presoak etxean nahi ditugu, azken nahi ditugu, eta azkenengo presoak kalean egon arte, hor jarraituko dugu. 10 urte beteko ditu itsasmartzak eta horregatik berezia izatea nahi dute. Egun osoko egitaraua antolatu dute, ekitaldia, martza, bazkaria, ur kontzertua eta askoz gehiago. Etxeratek mobilizazioak antolatu ditu abuztuaren 6-ako Bizkaiko, Gipuzkoako eta Lapurdiko 15 hondartzatan. Agerraldian presoen eskubideen urraketa bukatzeko eskatu dute eta gogorazi dute gaur egun 151 preso, 17 erbesteratu eta 5 deportatu daudela. Gure zenide presoentzat ez ditugu privilegiorik eskatzen. Eskubideak baizik, aplikatu legeria arrunta eta desblokeatu dagokien ibilbidea. Nafarroan, Iruñako udalak 60 kamera eta 385 sensore ezarri ditu hiriko zirkulazioa, aparkalekuak eta airearen kalitatea kontrolatzeko. Teknologiak unean uneko informazioa eskaintzen du, erabilerak eta denborak ezagutzeko, erabakiak hartzeko eta mugikortasun murriztua duten pertsonei laguntzeko. Iruñeko udalak teknologia berrien garapena baliatuko du, zirkulazioaren kontrola hobetu eta hirian arnasten den airearen kalitatea neurtzeko. Horretarako, 60 kamera, 10 aire sentsore eta 375 aparkaleku sentsore paratzen ari dira. Mugikortasun murriztuko personendako, zamalanendako eta erreserbatutako edo zuzkidurako aparkaleku plazak behar bezala erabiltzen direla kontrolatzeko. Plan honek 915.000 euroko laguntza jasoko du Europatik. Estrategia horren helburua emisioak murriztu eta energia eraginkortasuna hobetu, ingurune iraunkorrago, deskarbonizatuago eta aire kalitate onekoa lortzeko asmoz. Alde zaharrean, bi zabalguneetan eta Rosaria auzoaren zati batean, trafikoaren kontrola kudeatzea da proiektu horren helburua. Eremu horietan guztietan, sarrerak eta irteerak, ibilgailuen matrikulak, airearen kalitatearen egoera, eta ibilgailuek sortzen duten zarata ezagutzea ahalbidetuko du sentsore sistema adimendun baten bidez. Berarekin batera, adimen artifizialeko bideoanalisiko kameren sistema berri bat ere edatuko da, hiriko mugikortasuna aztertzeko. Horrela, informazio baliotsuagoa lortuko da, oinezkoen fluxuei, oinezkoendako espazioendako okupazio dentsitateari eta bizikleten edo patinete elektrikoen zirkulazioari buruz. Eta hala, zirkulazioaren eta airearen kalitateari buruzko informazioa osatuko da.
Tenemos toda la información de la sensórica que hemos instalado en la ciudad a los centros de datos municipales para que los técnicos tengan la capacidad de analizarlos y sobre eso tomar medidas y nuevas actuaciones del ayuntamiento. Sistema horien bidez, erregistratutako informazioa udaleko datuak prozesatzeko zentroan dagoen kudeaketa plataforma batera igorriko da. Kiroletan pilotan nazioarteko pilota federazioak bihar bozkatuko du Euskadiko aurrekide izatea onartzen duten ala ez. Bozketako partaideen bi irenen babesa behar da estatutuak aldatzeko. Eta estatutuak aldatzen badira beste bozketa bat egingo da Euskadiko federazioak kide gisa onartuko duten ala ez erabakitzeko. Irailaren hasieran ospakizun berezi batek argiztatuko du Iruñeko zerua batasunaren pribilegioaren ospakizunean. Musika eta argiek lagunduta dronen multzoka eginez eta bilduta ikusgarri bat sortuko dute. Dron ikuskizun batek argituko du Erreinu Zaharreko hiriburua batasunaren pribilegioaren ospakizunean. San Nikolas, San Zernin eta Nabarreria burgoak etengabe liskarrean ari zirelarik, kanpotik zetozenek etxekoek baino privilegio gehiago zituztelako, Carlos Hirugarrena nobleak burgoen batasuna ekarri zuen bakea lortu asmoz. Elkarketa hori iraileko hasieran ospatzen da beti Iruñean. Eta aurtengo ospakizuna berezia izanen da. Abanguardiako teknologia, Iruñaren jatorriari buruzko esperientzia murgiltzaile baten zerbitzura paratuko delako. Justoki batasunaren pribilegioaren 6. urteurrena omentzeko. 200 dronek beteko dute Iruñeko zerua zitadelaren inguruan. Irailaren 8 eta 9 gauetan. Zeruan ikuskizun artistikoa sortuz. Proposamen artistikoan zitadelatik gaueko 10 aintzin tripulanteri gabeko dronak mugimenduan ezarriko dira, dantzan multzoka 10 eskena desberdin sortu eta musika eta beste efektu bisualez lagunduta. Teknologia eta historia uztartuta beraz batasunaren bestan. Eta gaur iragarri dute Gasteizen ospatzen den nazioarteko antzerki jaialdia. 48. edizio izango da aurtengo eta jaialdiak Argentina, Uruguai, Italia, Frantzia, Suiza eta Estatu Batuetako lanak batzen ditu. 31 emanaldiz gozatzeko aukera izango da urriaren 5-etik azaroaren 25-era bitartean. Hogeita hamaika ikuskizun izango ditugu aurtengo edizioan, 11 nazioartekoak, 10 bertakoak, estrenaldi asko izango ditugu eta, esan dugun bezala, pentsatzen dugu kulturaren itzordu garrantzitsuena dela eta espero dugu Euskaldun eta gasteiztar guztiak hurbiltzea eta prestaturiko programazioa izugarri gozatzea baita ere.
Gorka Ortiz de Urbina 21 urtez izan da Zeledon, aurten izango da berazken jaitsiera eta normaltasunez hartu du. Gizarteak aurrera egin duela azpimarratzen du eta horrekin batera ohiturek horregatik Zeledonen lekuokoan neska batek edo mutil batek hartzea ondo ikusten du. Gasteizko lankidak izan ziren Zeledonekin bere azken jaitsiera egin baino lehen. Zeledon Arabako baserritarren sinboloa da. Txapela buruan ohiko blusa eta aterkia dira bere ezaugarri nagusiak. Urtero abuztuaren 4an San Miguel Elizako dorretik panpina bat jaisten da. Ondoren Zeledonek plaza zeharkatzen du eta Gasteizko jaiei hasiera ematen die. Lehenengo jaitziera 1957an izan zen, eta tradizioaren arabera Zeledon Salduondon jaio zen. Lehenengo jaitzieratik 4 pertsonek bizia eman diote Zeledoni. Jose Luis Izazik, Enrique Oribek, Iñaki Landak eta Gorka Ortiz de Urbinak. Gorka Ortiz de Urbina 21 urtez izan da eta aurten bere azken jaitziera izango da. Bueno, bai, 2001an izan zen. Bueno, Iñaki Landa ez, Iñaki Pérez San Vicente zegoen neska eta blusen elkartean, eta deitu zidan, nirekin hitz egin nahi zuela, eta, bueno, esan zidan, pentsatu dugu zuk izatea aurrengo Zeledoia. Momentu horretan, ni bakarri jarri nituen bi gauza egin nahi nuela jakiteko, ez? Bat zen, Iñaki Landarekin hitz egitea, zer izaten zen Zeledoi izatea, eta berak azaldu zidan, gauza onak, ez? Ez hain onak ez, baina, primeran izan zen, eta bigarrena, orain Joli nire emaztea dena, momentu horretan nire senargaia zen, orduan, berari esan behar nion, esan didate hau, eta badakizu zer gertatzen den, oporrak zatxitzen direla beti, ez? Lautik bederatxira, hemen egon behar zara, edo behintzat ni egoten naiz beti, eta berarekin hitz egin nun, eta baietz esan zidan, eta hori izan zen, eta gero ona etorri nintzenean, 2001an, izan zen, posa, alegria, indarra asko, eta gauza asko ziren, ez? Normaltasuna, ez azkenean gauzak aldatu egin behar dira, ez? Joten gara, soziedad aldatzen ari da, eta gauzak aldatu behar dira soziedadarekin, orduan, normaltasuna hartu behar dugu, erabaki dute Komisioen de Beluzazetan eskak, eta hori baldi bada, zergatik ez. Niri pentsatzen dut ona dagoela, juten dela. Ikusiko dugu nori izango den, azkenean beraiek aukeratu behar dute, baina ikusiko dugu zer gertatzen den, eta niretzat ondo. Berarekin hitz egingo beharko dut, baina erreza da. Erreza eta zaila biak, ez? Baina etortzen dena segurazki ondo egingo du. Nik Iñaki nirekin egin zuen bezala, nahi badu nik Iñakiri eskatu nion aholkuak, eta berak aholkuak entzun nahi baditu, edo eskatzen baldin badit, esango diot, baina gure artean izango da hori, ez? Iritsi gara albistegiaren bukaerara, besterik ez gure aldetik, hauek izan dira gaurkoan jasotakoak, hauek eta gehiago 11.eus atarian. Asteburu ona pasa.